Eguneko albistea dugu, Fagorrek baieztatu du Edesare hartzeko dunen konkurtsoan sartuko dela. Bizkaiko Diputazioak eskaintzen zien 3 milioiko bermeari uko egin diote. Lierni, arrastion, nola hartu dute albistea langileek, gainera langile batekin zaude ezta? Arratsaldeon Sarea, arratsaldeon ikusentzuleok, pentsatuko duzuen moduan, Basauriko Edesako langileak lur jota daude. Esan bezala, duela ordu gutxi, Fagorreko zuzendaritza kontseilutik adierazi diete, Bizkaiko Foru Aldundiak eskainiriko 3 milioiko bermeari uko egiten dietela. Nonbait egoera goitik behera ikusi dute, aztertu dute, eta Edesa ez omen da bideragarria. Beraz, esan bezala, Edesa ere hartzeko dunen konkurtsoan sartuko da. Bertako langile batekin gaude, Estibenekin. Estiben, arratsaldeon. Arratsaldeon. Lehenik eta bain noski, nola zaudete albistea jaso ondoren? Askoz lur jota, askoz negatuta bebai. Nik egunero lan egiten dut hemen, eta hemen dago bebai nire lankidekin. Elkarrekin egoteko barkadiak. Esan behar dugu, gogorarazi behar diegu ikusentzulei, pertsonal sailekoak eta zerbitzu teknikariak lanean jarraitzen duzutela, zu zerbitzu teknikaria zara, baina besa eskaintzen, elkartasuna eskaintzen, hemen zaude egunero orduak langileekin. Bai, noski. Zuretza bideragarria da oraindik ere Edesa, Estiben? Oraindik, atzo, gaur eta bihar. Guk ez dugu sinesten, esaten diguten zenbakiak. Eta, JK irabazi arte eta ostegunean manifa bat izango da hemen, arratsaldeko 6:00. Eta esan behar dugu hemen jarraituko duzutela itxiera mugagabean, ez da? Noski, ez dakit noiz arte, baina. Mila esker Estiben eta zorte hon, animo. Zuri, agur. Gogoratu behar dugu, pasaden astean, Jose Luis Bilbao Bizkaiko Foru Aldundiko aldun nagusia hon etorri zela, Edesako langileekin hitz egitera, eta orduan esan zien 3 milioiko bermea eskaintzen zietela. Poztasuna gogoratuko duzue oso handia izan zela, baina berehala itzaldu zen, etorkizunera ikusten zuten argi hori, ostiralean, Trebinorekin batu zirenean, eta esan zietenean Edesa etzela bideragarria. Gaur esan bezala, albiste hori baieztatu egin diete, eta beraz, Edesa baitere hartzeko dunen konkurtsoan sartuko da.